Egun ondanoi eta eskerrik asko hartaratzi harren. Hasiko dugu gaurko osoko bilkuragaz bai. Lehenengoko puntua, 2025ko urtarrilaren 31ko osoko bilkuraren akta onartzea. Baten batek badeko zer esanik? Bigarren puntua. 2025ko hiru fakturen zerrenda baliozkotu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea, 2025ko hirugarren espedientean eskola bideak. Miren mesedez? Kaixo, egunon guztioi, hau pasatu zen ja batzordetikan, da eskola bideakeko programan laguntzeko begiralen zerbitzua, 2009-252 eurokoa eta azaro eta abenduari dagozkion faktura da. Arloko teknikariaren txostena eta kontu hartzailearena daude, eta, hor esplikatzen zen bezala, zerbitzua gustora zeon jendea, eta eskatu zuten jarraitzea zerbitzua ematen. Eta, pasatu zen batzorretikan, eta hau batez onartu zen bertan. Hirugarren puntua, 2025ko laugarren fakturen zerrenda baliozkotu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea, 2025ko laugarren espedientea. Urtarrilekoa eta ute kirolak. Miren mesede? Bai, hau berriro ere pasatzen dugu, baina hau da urtarrileko faktura, aurreko hilabetetan nire pasada, Larrea Kirola instalazion kudeatzeko zerbitzuari dagokiona, goatzen bazate kontratu hau aurreikusi baino gehiago luzatu da esleipen fasea, hor gelitu egin behar izan zelako momentu batean, eta hau da urtarrilari legokion faktura. Esan beharra dago, bi arrasten garela kontratu berri, enpresa berriagaz eta kontratu berriagaz, bai? Laugarren puntua. 2025ko 9. fakturen zerrenda baliozkotu eta onartzeko proposamena, kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea, 2025ko 5. espedientea, 2024ko abendua eta 2025ko urtarria baiko kirola. Miren mesedez? Kaixo, bai, hau ontan ere jaso dituzue bi teknikarien txostenak, bai teknikarien eta baita kontu hartzailetzakoa, eta batzordetikan pasatu zen eta onartu zen. Hau da, profesional mailako eskupilota jaialdiaren antolaketari dagokion faktura, eta, kontan hartzen da eukidun garrantzia, eta printzipioz hau batez onartu zen. Bosgarren puntua, onartu iruzurraren aurkako plana. Jon mesedez? Egun guztioi, Amorribeta Etxanoko udalak iruzurraren aurkako plan honekin, iruzurra eta ustelkeria erabat arbuiatzearen alde dagoela adierazten du. Kalitate juridiko, etiko eta moral handia mantentzeko konpromisoa hartuz. Eta baita, zintzotasun, inpartzialtasun, gardentasun eta zintzotasun printzipioen arabera jarduteko konpromisoa adieraziz. Horretarako, plan honen barnean kodigo etiko bat ere onartuko dugu. Era berdinean, udal eginkizunak betetzean iruzurraren eta ustelkeriaren aurka borrokatzeko konpromisoa berretsi egiten du. Eta interes gatazkak behar bezala kudeatzeko asmoa duela adierazten du. Horretarako, iruzurraren aurkako politika bat onartu egiten dugu iruzurraren aurkako plan honekin batera. Edozein iruzur jardueratan disuasio efektua izango duena, eta hura prebenitu, detektatu, zuzendu eta jazartzeko aukera emango duen betetze kultura bat sustatzeko. Modu proportzionalean, eraginkorrean, egokian eta denboran zehar doituta. Iruzurraren aurkako plan hau, antolakutza bat txorretik pasatu egin zen, hau batez onartuz. Orain berriro bozkatu egingo dugu. Egunon oso laburre. Batzordean Jonek ondo esan duen moduan baiezkoa eman genuen, guk baiezkoa emango dugu. Egia da beharrezkoa, zoritzarrez baina beharrezkoa ikusten dugula, ez? Berezkoa izan beharko baluke ere, batez be kargu publikoak garen enean, bai ondo deritzogu, egia esan eine handi baten klientelismoa, korrupzioa, interes gatazkak ekiditeko ukan beharrak edo aurre ikusten direlako, ez? Baina, patente itzi baita ere hori berezko izan beharko lukela,
kargu publikotik berezko etorri beharko litzatekela, baina, bueno, hori eman bitartean ikusten dira egunero olako kasu desberdinak, eta, bueno, gure bozka baiezko izango da zentzu horretan. Durangoko Merinaldearen amankomunazgoak, Lea Artibaiko amankomunazgoak, Lea Ibarreko udala amankomunazgoak, Amorebieta Etxanoko udalak, Ermuko udalak eta Mailabiko udalak, izenpetzen duten lankidetza hitzarmena onartzea, Durangaldeko eskualdean gaueko harrera zerbitzuak kudeatzeko, Bizkaiko gizarte zerbitzuen mapa betearazteko. Sonia, mesedez? Bai, hau batzordean komentatu genuen moduan gizartekintzako arduraduna, administrazio orokorreko teknikariak eta udal kontu hartzaileak egindako aldeko txostena kontutan izan da, Durangaldeko gaueko harrera zerbitzuaren kudeak eta lankidetza hitzarmena onartzea bozkatu genuen. Komentatu genuen bezala zerbitzua hobea izan beharko litzateke eta horren alde gaude amankomunitatearen menpe, entre comillas, gaude, eta hitzarmena beraiekin daukagu, ez dakit. Zuek amankomunazgoarekin ere hitz egin badezakezue, laguntza beti ondo egongo litzateke. Eta prest egongo ginateke esan dugun bezala azkenengo bileretan eta aktetan jasota dagoen bezala zerbitzu hori hobea izan beharko litzatekela. Baina, bueno, bai bozkatu genuen, aldekoa izan zen, eta atxikitzen gara horretara. Eta bozkatu behar da, vamos. Alba? Ni batzordean abstenitu egin nintzen, esan duzunagaitik, bai, zerbitzuaren hobekuntza eskatzen dugulako alderdi guztiak moduen, eta bozka mantenituko dut, abstenitu egingo naz. Guk hemen egia da, Soniak esan duena egia dela. Azkenian hau diru kontu bat da. Badakigu baita ebe, kontratua urte batekoa dela, eta gero 4 urteko prorroga egiteko aukera dauela. Ezta? Eta egia da, 25.000 euro ipinita, Zorrontzako udalerri batek, ez deuela bermatzen, eman behar den zerbitzua batez ere, 140.000 biztanle gitxi gora bera hartzen duenean, komunitate, hitzarmen honen baitan hartzen direla, eta 0.8 kilometro karratu. Orduan, alde batetik ikusten dugu hau beharrezkoa dela. Martxoan gauz, eta egingo genuke, bale. Bestalde batetik, gure zalantza da, ea, orain Soniak esan duen aldetik, udalak konpromiso irmoa hartzen badu, aurton landuko dela, eta datorren urteko aurrekontuetan diru gehiago eta beste modu baten egingo bada, gu baiezkoa esango genuke. Orain bai, hau bada partxe bat eta datorren urtean jarraituko badugu bardin, orduan, abstenituko ginateke zerbitzu eman behar dalako. Baina, karo, apur bat jakin nahi duguna da, zuek ere ze asmo daukazuen etorkizunean. Bai, esan da, behin baino gehiagotan eta azkenengo bileretan esan dugu, zerbitzua hobetu behar dela, ez da nik egia esan lehengo gunean komentatu nizuen bezala, ikusi ez dut, ikusi lokalan on dauden, baina oso Mikelen esaten duenaren arabera eta zuk ere ikusi duzu Ainoa, nahiko duina omen da dauden lekua eta ez da bermatzen kondizio egokionak izatea. Eta azkenengo bileran nik esan nion lehendakariari, amankomunitateko lehendakariari Idoiari, ia hobetu baziteken zerbitzua. Guk ikusten genuelako ezela ondo ematen, eta berak aktan jaso zuen, baina momentuz heldu zaigun hitzarmena berdina da, eta ez dago momentu honetan aldaketarik. Datorren urterako esan da dago gu pres gaudela diru gehiago jartzera. En 4 urteetan, guk adierazi dugu gure asmoa, eta guk ez dago arazo bat bez, zerbitzu hori beste erabaten emotea. Egia da, Durangaldeko mankomunitatean aktatan Soniak dinon moduen batuta dagoela, eta ez dela ezer egiten. Baina zerbitzu hori ez da emoten, Zornotzak dekosan kalitate neurriekin beste gizartekintzako zerbitzuei lotuta. Ez da emoten. Baina, alanda guztiz be, horren inguruan berba inde, gurote esan, Zorrontzak hartu leke bere baitan
konpromiso batzuk herritik bertatik gauza batzuk egiteko. Ez dugu batzutan mankomunitatea, batzutan ematen dugu mankomunitateen baitan izten ditugunean gauza batzuk, baina ipinten dugu diru bat eta astu egiten gara. Eta kontua be, esan hori izango. Neurri propioak hartu beharko genituzke baita ere. Orduan, gure neurri propio batzukin osatuko bagenitu, baiezkoa, baina bestela, claro, baina eske askotan gertatzen da hemen hitz egiten dugunean gero esteko gu datorren urteko konpromisurek. Orduan ematen dau, gu txeken blanko bat emoten dugula be, bai. Eta kontua bez da hori, ez da? Ze zerbitzu hori beharrezkoa da. Neguan 10 plaza, udan bakarrik 5 plaza, batzutan dana kanpoan gelditzen dira, 140.000 biztanleentzat 5 plaza. Eta orduan, udalak zer gehiago egiten du mankomunitateak, badakigu, herri asko direla oso txikia edadura handia, eta oso txikia eta oso biztanle gitxi. Eta gero, bakotxak ipintzen dugu, biztanle kopuruaren arabera diburu bat hau eta beste. Baina, kopuru hori nahikoa da. Bai, eskatzen jakune, bai orduan osatu beharko genuke gure kontutik be, bai. Adierazi gara. Osa, guk beti esan dugu, prest gauzela beste ipinteko. Diru guretzat ez dela arazo bat, baina ez dugule partekatzen zelan kudeatzen dan zerbitzu hori. Aspalditik. Claro. Orduan, eta etxe bizitza tutelatuak zornotzan ipinteko hori aukerari. beste kontu bat, dau errekurtzo mapa bat, eta adibidez, zerbitzu hori errekurtzo mapan dau, eskualdeko errekurtzo baten moduen. Bai. Guk gure konpromisoa adierazten dugu eta urrengo bileretan ere jarraituko dugu berdina esaten, Zerbitzua hobetu behar dela. Eta horrela helaraziko dugu. Ja, baina, bueno, gu printzipioz abstenituko gara. Ze askotan hemen hitz egiten dugu, gelditzen da hitz eginda, baina gero ez dago idatziz konpromiso finko bat. Orduan, konpromiso finko hori ez dagoen bitartean, abstenituko gara. Eta hau urte baterako danez, eta datorren urtean barriro ekarri beharko danez onarpenera edo luzapen hori, ikusiko dugu, ze beste neurri osagarri hartzen dituen herri honek, eta horren arire, erabakiko dugu zer egin. Datorren noingoan, abstenituko gara. Itxaso, zuek aman komunazgoarekin erlazioan esan aldo zue ere? Noski, bai, eta hitz egin dugu. Bai, nik uste dut, bai, oso konsiente direla ureko bai, zeintzuk diren mugak ez, baina, bueno, mugak zeintzuk diren igual aurre ikusite ez, igual, esan nahi dut, alternatiba zer da, diru gehiago jartzea, eukitea konpromisoa udalonek diru gehiago jartzea, igual beste baliabide batzuk bebai aurre ikusteko aukera egon leike dirua ez diren beste pisu tutelatuak, ez dakite, Keta bat egiten ari gara horren inguruan, eta arautegiak eta prestatzen ari gara txosten bat, eta horren inguruan hitz egingo dugu aurrerago. Baina holan apurtxu beti inderra, danon artien egiten badugu, batez ere lekua, duinagoa izateko. Ustenik, leku duina ondo dago Durangon. Eta badakigu, herrialdea, parkatu, Alicia? No. Honekin, parkatu. Gertatzen dena da, herrialde, bitu nondiketan hor hartzen dauen, Markina, Gizaburuaga, non gauzen, eta Durango non dagoen, orduen, egia da, distantzia batzuk, ez dakizer, hor gauza asko dauz. Bale. Baina gu nahiko handia gara, ia 20.000 biztanle dekoguz, eta gure neurri propio batzuk, nik uste dut, momentu edala hartzeko be, bai? Ez? Zeganera, jente gabizitze egiten, jente oso zaurgarrien inguruen, eta orduen, nik uste dut, hori, eta behar dugu lazio zer gehiago, eta aurten hori osatzeko ez dugu ezer ikusi, orduan, bueno, ikusi nahi dugu plasmatuta aurrekontu batzutan, edo beste modu baten plasmatuta zer egingo dugun etorkizunean. Baina orain daukaguna behintzat hobetzea. Hori, sin más. Alicia, Mercedes. Sí. Nosotros vamos a votar a favor, pero también teniendo en cuenta que llevamos años diciendo lo mismo, que este servicio deja mucho que desear, que hay que aumentar plazas, que no da de sí, que cada vez hay más necesidades, cada vez hay más personas vulnerables que lo necesitan y seguimos igual que hace un montón de años. Entonces tenemos que seguir luchando, no sé cómo, entre todos, lo que haga falta para que este servicio cumpla las expectativas que las personas que de él necesitan las tengan y no estén como están. Es que recasco. Bai,
Baiezko botoak, esesko botoak, abstentzioak. Zazpigarren puntua. Hasiera batean onartu Amoribeta Etxanoko udalaren jabetzako 2454 finka, malaugarren finka, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailari doan lagatzea. Urritxe BHIko bigarren hezkuntzarako eraikin berri bat egiteko. Anartz, mesedez? Egunon danori. Gai hau pasadan astean lurraldeko batzordean aztertu zen eta aho batez onartu zen. Puntu honetan egiten duguna, hasiera batean onartu Amoribeta Etxanoko udalaren jabetzako 2400 eta 54 finka Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailari doan lagatzea da. Urritzen instituto barri bat eraikitzeko. Amoribeta Etxanon instituto barri bat izatea albiste bikaina da gure herriarentzat. Eta gaur onartzen dugun puntuagaz urrats garrantzitsu bat emoten dugu errealitate bihurtu dadin. Askotan esaten dugu moduan, Zornotzar familiak dira gure lehentasuna, gobernu talde honen lehentasuna, eta hezkuntza premia barrietara egokitzea ezinbestekoa ikusten dugu gure udalerriko gazteentzat. Horretarako, hezkuntza sailagaz ibili garea elkarlanean, eta purka-purka badatoz horren lanaren fruituak. Eskerrik asko. Bai, egunon guztioi. Batzordean komentatu gendu moduen EH Bildu baiezko boska emongo dotzo gai honi. Ikusten dugu ezinbestekoa da, kalitatezko hezkuntza bat eukiteko eraikin duinak eukin behar ditugula. Eta momentu honetan urritxe eta sarritan aipatu egiten duten moduan, ondoan dagoen lanbide heziketako ikastetzea egoera nahiko prekario baten bizi da. Sarritan esan dugu eta batzordean komentatu gendun, edifizio hori egin zanean bere asmoa eta bere eraikin hori beste toki baterako bideratuta egoan. Esango nuke Kordoba, izan da Granada, estatuko hegoaldeko herri baterako eta batean erabaki izan men Zornotzan ipintean. Non Zornotzan eta estatuko hegoaldean dauen klimatologia azteko inondik inora zer ikusirik. Hori, pentsatuta baita ere, lehenago eta hori egin zanien, beste hezkuntza sistema bat egonda sarrita zegoela. LOSE sistema eta loekin, beste 2 urte harinago joaten dira ikasleak ikastetxe horretara. Hortaz, txike gelditu da, hori ekarri zuen bere sasoian ere lanbide heziketako eraikina hartu behar izatea eta horren ondorioz lanbide heziketako ikastetxea txiki gelditu da, baita ere, ez da. Orduen ezinbestekoa da kalitatezko hezkuntza bat eukiteko eraikin duinak eukitzea. Hortaz, noski, baietza esan behar dugu. Baina aprobetsatu behar dut, eta gero eta aprobetsatu momentu honetan, hezkuntza adile eraikinak eta adile ikasleak eta baita irakasleak. Eta hemen gauzen 3 irakasleak greba ziklo baten sartuta gauzela, urtarrian 2 egun greba egin genituela, eta atzo baita ere beste 2 greba egun egin genduzela, bertan gauzan 3 irakasle. Eta eskatu duten dugu, eta protxetan dugu mikrofonoa Begoña Perdorsari esateko mesedez jesarri daitela negoziazio mai baten benetazko neurekin. Eta eskatzen duguna grebakin, aipatu uredot zuek ere jakitun egon zeitezan, badire lan samak arintzea, gazte berritze langileon, gazte berritze plana, erosi almena berreskuratzea, enplegu publikoak egonkortzea, eskalduko duen hezkuntza politikak abieraztea, lan osasuna zainduko eta bermatuko dituzten azterketak eta neurri zuzentzaile adostuak ezartzea, eta kalitatezko berdintasun eta eskidetza plan egonkorrak garatu ahal izateko baliabideak jartzea. Orduan, hezkuntza sistema eraikina irakasleak, ikasleak, gurasoak, hau da, herritarrak sortzen dugu, eta benetazko kalitatezko hezkuntza bat eukiteko ezinbestekoa da danak era egoki eta onduen egotea. Beste barik. Eskerrik. Bai.
8. puntua, onartu Amorebieta Etxanoren eta San Miguel Arkangel parrokiaren arteko hitzarmena, Bernagoitiko hilarriko zerbitzua emateko. Anartz. Bai, egunon berriro. Gai hau lurraldeko batzordean aztertu zen bebai, eta hau batez onartu zen. Eta oraingoan onartzen duguna da Amorebieta Etxanoko udalaren eta San Miguel Arkangel parrokiaren arteko hitzarmena da. Udalak bere gain Bernagoitiko hilerriko zerbitzua ardezan. Hitzarmen honek alde biak, bai udalak eta bai San Miguel parrokiak, bere gain hartzen dabezan eskubideak eta beteabarrak jasotzen dauz, beti hileta zerbitzuen eta hilerrien arloan indarrean dagoen legediaren barruan. Eskerrik asko. Besterik? Beratzigarrena. Ondorengo alkatearen dekretuaren berri ematea. 2025ko 379, 2026 urteko udala aurrekontuan herritarrek parte hartzeko ildo nagusiaren onarpena. Miren, mesedez? Bai, kaixo berriro ere. Hemen aurreko urtean jada pixka bat sistematizatu genuen bezala 2026ko aurrekontuetan herritarren parte hartzea nola gehitu aurrekontu parte hartzaien bidez martxan jarri dela espedientea komentatu genuen. Lehenengo hiruhilekoan martxan jarri dugu makinaria edo espediente administratiboa, bigarren hiruhilekoan martxoak batetik apirilak batetik ekainaren 30 bitartean herritarrek parte hartzeko aukera izango lukete. Ondoren, hirugarren hiruhilekoan teknikariek aztertuko lukete baldintzak betetze dituzte, eta laugarren hiruhilekoan txertatuko lirateke hurrengo urteko aurrekontuetan. Miren, 10. 2024ko kontu hartzailetza funtzioaren emaitzari buruzko urteko txostenaren berri ematea. Miren, mesedez? Bai, hemen komentatu genuen bezala, hemen aurreko urtean zehar 2024an emandian kontu hartzailetzako funtzioaren emaitzen berri ematen da. Lehenengo puntuan aztertzen da bezala, toki erakundeko lehendakaria kontu hartzailetzak egindako eragozpenen aurka hartutako ebazpenak aztertzen dira, eta hor ez dirala egin fiskalizazio edo esku hartze txostenak eragozpenekin ikusten da. Bigarrengoan, toki erakundeko lehendakariak hartutako ebazpenak tutoretza duen administrazioko organo eskudunaren iritziaren aurkakoak diren edo aztertzen da, eta hor ez da beharrezkoa izan. Hirugarrenean, kontu hartzailetzaren eginkizuna ez betetzeari buruzko txostenak, hasierako puntuetan aztertu ditugun txosten hauek dira, baina 2024an egindakoak 16 izan dira, eta 16 hauek danak osoko bilkuraren akordio bidez onartu dirala. Laugarren puntuan aztertzen da justifikatu beharreko ordainketa justifikatzeko kontuen kontrolaren emaitzak eta ez dirala egin behar izan. Baita ere aztertu da kutxa finkoko aurrerakina justifikatzeko kontuen kontrolaren emaitzak eta ez dela anomaliarik antzeman. Eta 6. eta azkeneko puntu aztertzen dena da diru sarreren arloan antzemandako anomalia nagusien laburpena eta ez dela anomaliarik hauteman adierazi du kontu hartzaileak bere urteko txostenean. Eskerrik asko, Miren. 11. joko dugu, ondokoaren berri eman. Ezkontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana, 2025, 302 alkatearen dekreto. Estar, mesedez? Bai, egunon. Ebazpen honetan, Ander Uriarte Pujana Amorebieta Etxanoko udaleko zinegotzi jaunaren esku guztia jarraian adierazten den eskontzeko ahalmena. Ander Ibarretxe Alkorta eta Arrate Deniz Jurrebaso jaun Anderen arteko eskontza 2025ko otsaianen 14an izan zana Ogordiko ordu batetan udaletxean. Eskerrik asko, Estar. 12. alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Estar, mesedez? Bai, tokiko gobernu batzordea 2025ko urtarrilaren 11tik 2025ko otsailaren 21 hartutako erabakiak hone dira. Lehenengo onartu Amorebieta Etxanoko Betarragane sektoreko SZDO lursatio urbanizatzeko obren kontratazio espedientea. Bigarren onartu 2025 garren urterako lan eskaintza publikoa. Hirugarren Garaitonda auzoko 7. zenbakian dagoen Betzuene baserriaren atzeko aldea lehenengoz okupatzeko lizentzia. 4. hasiera baten onartu Dudeako San Miguel auzoan dagoen Pasiotarren eta Igurko Orue
egoitzaren ekipamendu partzelaren xehetasun azterlana. 5 obra lizentzia UI 13 boroa industrial sektoreko 3 lursatian laborategi eraikina handitzeko. 6. Onartu Amorebieta Etxanoko udal argiteria publikoaren instalazioen funtzionamendu mantentzen lanak eta egokitzapenerako zerbitzua kontratatzeko espedientea. 7. Obra lizentzia Dudagoitiko landaguneko 6. partzelan familia bakarreko etxe bizitza bat eraikitzeko. 8. Lusatu San Bartolomeo auzoko 16. zenbakian dagoen baserria birgaitzeko obren hasiera. 9. EU-eri dagokion xehetasun azterketaren hasierarako onespena. 10. Onartu konpentsazio proiektuaren dokumentu juridiko osagarria egun UI bat Kortederra Industria Lurzoru Urbanizagarriko birpartzelazio proiektua. 11. Onartu Amorebieta Etxanoko Betarragane sektoreko SZDO lurzatia urbanizatzeko obren kontratazio espedientearen administrazio baldintzen agiria. Eta 12. Amorebietako 21.726 registro finkaren zatiketa horizontalerako lizentzia. Finka Carmen Kaleko 15. zenbakian dago. Eskerrik asko, Ester. 13. puntura joko dugu. 2025ko martxoaren 8ko eudelen adierazpena. Jon eta Alicia mesedez? 2025ko martxoaren 8irako eudeleko adierazpena. Gaur, 2025ko martxoaren 8a, emakumeen nazioarteko eguna dela eta Beijingo adierazpena eta ekintza plataforma adopzioaren 30. urteurreneko ospakizunarekin bat egin nahi dugu. 1985ean Beijingen egin zen emakumeari buruzko 4. mundu konferentzian adostutako akordioek genero berdintasuna, emakume eta neska guztien ahalduntzea eta giza eskubideak gauzatzeko munduko ibilbide orria abian jarri zuten. Ibilitako azken 3 hamarkadetan aurrera pauso garrantzitsuak eman dira, baina bilakaera desorekatua izan da eta oraindik munduko herrialde bakar batek ere ez du lortu emakumeen eta gizonen arteko genero berdintasuna. Hala eta guztiz ere, berdintasun indizeek aurrerapenan nabarmena izan dela erakusten dute. Berdintasun politiken araudi eta erakunde garapena eta mugimendu feministaren bultzada iraunkorra bateratu diren testu inguruetan. 30. urteurren horrek konpromisoak eta borondateak berritzeko aukera ematen digu. Beijingen adostutako berdintasunaren helburuak lortzeko beharrezkoak diren baliabideak bideratuz erronkei eta oraindik dirauten oztopoei aurre egiteko. Euskal erakundeek eta bereziki tokiko gobernuek 30 urte hauetan metatutako evidentzia dute eta horrek agenda feminista globalean oinarritutako berdintasun politiken bermatu eta legitimatu egin du. Euskal udalek genero berdintasunaren lorpena bizkortzeko mundu mugimenduarekin bat egin dute. Emakumeen eta nesken ahalduntzearen eta emakumeen eskubideen defentsaren aldeko apustua eginez. Tokiko eremutik arlo kritiko globaletan aurrera egiten laguntzeko. Amorebieta Etxanoko udalak ondorengo konpromisoak hartuko ditu. Sustapen egiturak baliabide eta langile nahiko zornitzea, berdintasunerako eta indarkeria matxistaren aurkako borrokari buruzko politikak garatzeko, berdintasunerako politika publikoen kalitate estandarren arabera. Emakumeen elkartegintza eta elkarte feministak sustatzea. Horien bidez, berdintasun politika publikoetan emakumeak solaskideak izan daitezen eta eragin dezaten. Tokiko gobernuetan emakumeek eta gizonek berdintasunez parte hartzeko eta eragiteko errazten dituzten baldintzak sortzeko akordioak hartzera. Tokiko arreta eta koordinazio protokoloak eguneratzea, emakumeen aurkako indarkeria, matxistaren biktimak eta bizirauleak onbideratzeko. Herritarren artean indarkeria matxistari aurre egiteko programak garatzea, gizonak eta mutikoak bereziki mugiaraziz. Zainketen ekonomia eraldatzeko tokiko prozesuak abian jartzea, ikuspegi feministatik. Berdintasunaren eta indarkeria matxistaren aurkako borrokari buruzko tokiko ekintza planetan jasotako agenda feminista gaineko kontuak ematea aldian. Eta orain Aliziak irakurriko du arberaz. Eskerrik asko, Jon. 30 aniversario de la Declaración y Plataforma de Acción Beijing tras 3 décadas avanzando hacia la igualdad. Hoy, 8 de marzo del 2025, con motivo del Día Internacional de las Mujeres,
queremos unirnos a la conmemoración del 30 aniversario de la adopción de la Declaración y Plataforma de Acción de Beijing durante la Cuarta Conferencia Mundial sobre la Mujer, que tuvo lugar en Beijing en 1995. Estos acuerdos pusieron en marcha la hoja de ruta mundial para lograr la igualdad de género, el empoderamiento de todas las mujeres y niñas y la realización de sus derechos humanos. En 3 décadas de recorrido se han dado avances importantes, pero la evolución ha sido desigual y todavía ningún país en el mundo ha alcanzado la igualdad de género entre mujeres y hombres. Así y todo, los índices de igualdad muestran que el avance ha sido notable en aquellos contextos en los que el desarrollo normativo e institucional de las políticas de igualdad han confluido con el impulso sostenido del movimiento feminista. El 30 aniversario es la oportunidad de renovar los compromisos y voluntades para alcanzar las metas acordadas en Beijing, movilizando los recursos necesarios para afrontar los desafíos y enfrentar los obstáculos que aún persisten. Las instituciones vascas y los gobiernos locales en especial cuentan con la evidencia acumulada en estos 30 años que avala y legitima las políticas de igualdad basadas en la agenda feminista global. Por ello, los ayuntamientos vascos se suman al movimiento mundial para acelerar el logro de la igualdad de género, apostando por el empoderamiento de mujeres y niñas y la defensa de los derechos de las mujeres. Con el fin de contribuir desde el ámbito local al avance en las áreas críticas globales, el Ayuntamiento de Amorebieta-Etxano se compromete a dotarse de las estructuras para desarrollar políticas de igualdad y lucha contra la violencia machista, con los recursos y el personal suficiente acorde a los estándares de calidad de las políticas públicas de igualdad. Impulsar el asociacionismo de mujeres y feministas como base para la interlocución y la incidencia de las mujeres sobre las políticas públicas de igualdad. Adoptar acuerdos para crear condiciones que faciliten la participación e incidencia igualitarias de mujeres y hombres en los gobiernos locales. Actualizar los protocolos locales de atención y coordinación para la reparación de las víctimas y supervivientes de la violencia machista contra las mujeres. Desarrollar programas de prevención de la violencia machista entre la ciudadanía, movilizando especialmente a los hombres y niños. Poner en marcha procesos locales de transformación de la economía de los cuidados desde el enfoque feminista. Rendir cuentas periódicamente en relación con la agenda feminista recogida en los planes de actuación local en materias de igualdad y lucha contra la violencia machista. Eskerrik asko, Alicia. Urrengo puntora joko dugu. Bai, barkatu. Bai, baiezko botoak. Urrengo puntora joko dugu. 2025ko martxoaren 8ko EH Bildu Amorebieta-Etxano udal taldeak egindako adierazpena. Ainhoa? Bueno, egunon danori, gure irakurketa politiko instituzionalagaz hasi baino lehen, garrantzizkoa deritzogu azaltzea, batez be publikoari eta gerora pleno ikusi aldauen edonori, zergaitik udalbatza honetan feminista bezala azaltzen diren talde politiko guztiek batera egonda, 2025 urtean martxoaren 8ko bi adierazpen instituzional dauzen, harritzekoa dalako. Aurreko barikuen, hileako 21, hiritartasun batzordera, oraintzu Jonek eta Aliziak irakurritako adierazpen instituzionala ekarri zan, olako batzordetan landu beharko geunke adierazpena bera, herriko errealitatera egokitzeko gure iritziz, baina tamalez ezer gitzi lantzen da batzordeotan, espada kontrol jarduera eta gardentasuna mantendu behar dauelako udal gobernuak. Adierazpen instituzionala aurkeztuta, EH Bilduko zinegotziok azaldu gendun irakurketa zuzentzaten moten dugula, ontxe bai alde bozkatu dugu, gainera udelen be alde bozkatu dugu, baina proposamen zehatzago batzuk nahiko genduzela egin, izan beha adierazpeneko konpromisoak ez dotzie herriko errealitateari egokitzen eta momentu honetako Euskal Herriko mailako koiuntura politikoari bez. Gure helburua, martxoaren 8an adierazpen instituzional bateratu bat eitea zan, argi geratu daitela. Hori horrela, proposamen zehatzak helarazi genduzena osgoran, zerrendatuz zein puntu geintuko geunkezan konpromisoetan, udal honek behingoz hartu behar dauzen konpromisoak direlako.
Alare, beste adierazpen instituzional bateratuak egin dogu zenean jarraitu dugun prozedura jarraitu berzala ulertzen gendunez, Palestinaren aldeko adierazpen instituzionalean egin gendun moduan, Eudelek aurkeztutako adierazpen instituzionalari proposamenak egingo geunzkiozala eta berau udalean izapidetuko gendule jakinarazi gendun, bozeramaile batzordetik pasatzeko eta talde politikoen artean eztabaida politiko bat emanez, martxoaren 8ko adierazpen instituzional bateratu bat egiteko. Zuotoko batzuei ez jatzuen ideia hau gustatu, baina herri honen ordezkaritza handi bat daukagu eta bete behar politikoa, kolektibo handi baten ideologia eta zerrezan udal honetara ekartzeko, horren ordezkari garen aldetik udalean zerrezan daukagula bebai uste dugulako. Barikoan izapidetu gendun eta proposamenak zehatzak ziren. Lehenengo, zioi paragrafo bat gehitu geuntzon, Euskal Herri mailan ematen dabilen borroka feminista ekarriz, eta hause zioen. Nazioarteko testu ingurua ezinbestekoa da Euskal Erakunden politikak diseinatzeko. Halaber, Euskal Herriko errealitatea aintzat hartu behar da. Izan be, gure herrian zaintzaren problematika erdigunera ekarri da. Politika feministetan be kontuan hartu behar dana. Horri dagokionez, garrantzizkoa deritzogu, tokiko eremutik be Euskal Herriko mugimendu feministak aktibatu dauen zaintza sistema publiko komunitarioaren aldeko bideo horria diseinatzen hastea. Horrez gain, eta Jonek eta Aliziak zerrendatu deusen konpromisoaz gain, hurrengo honek gehitu gendu zen. Berdintasun teknikariaren lanpostua publiko egitea, etxez-etxeko arreta zerbitzua publifikatzeko konpromisoa hartzea, politika feministetan oinarrituz emakumeen etxea edo espazio feminista bat martzan jartzeko baldintzak sortzea eta diseinatzen hastea, zaintza maila sortzea eta zaintzen aldeko herri akordio bat diseinatzea mugimendu feministarekin, eta azkenik mugimendu feministak bidezko eta berdintasunezko gizartea lortzeko egindako eta egitan dauen ekarpena eta lana aitortzea. Hau aurkeztu eta gure harridurarako esan bozeramaile batzorderik deitu hurrengo egunetan, beste batzuetan egindan moduan, eta osoko bilkularen deialdiko gai zerrendan, bilkura baino 3 egun arinago bidaltzen deuskuena, martxoaren 8ko adierazpen instituzional 2 egoazala ikusi gendun. Bata, martxoaren 8ko adierazpen instituzionala, Eudelen proposamena, eta beste EH Bilduren adierazpen instituzionala. Biak bananduta bere aldetik bozkatzeko. Soberan jakin dozue, eta zain jatzuelako gainera, ez gendula gure adierazpen instituzional propiorik nahi. Talde politiko guztion arteko bateratu bat baino. Posiblea izango balitz, logikoki. Horrela izapidetu zan udalean. Asmo handiko, baina herri mandatu baten konpromisoak hartzeko. Orduan, jarraitu baino lehen jakin nahiko genuke zergaitik momentu honetan gauzen 2 adierazpen instituzional bozkatzen. Guk erabaki dugu Eudelena jarraitzea jartzen dauen moduan, bere eredua. Azkenean Eudel udaletxe guztien elkartea da eta guk helarazi den eredu honekin akordioan gaude. Bai, ados, eta guk bebai alde bozkatu dugu, eta de hecho esan dugu, guk udalean izapidetu duguna adierazpen instituzionala ez da Eudelen proposamen oso moldatua, da gehitu dutzegula paragrafo bat, eta konpromiso zehatz batzuk. Orduan, jakin nahiko gonke, orduan, zergaitik gauzen bi bozkatzen. Guk honekin ados gaude, zuek zuen aportazioak daukazue, baina guko hauekin konforme gaude. Eta Alderdi Sozialista ere, behintzat hau onartzea pentsatu dugu. Hori da, gehiago. Bai, egunon, bueno, voy a leer porque si no luego me pongo como... Vale, desde el Partido Socialista mantenemos la postura que siempre hemos defendido y adoptado. Nosotros llevamos muchísimos años diciendo lo mismo. Apoyamos la declaración de Eudel, pues es allí donde estamos representados, excepto el Carrequín Amorebieta, y es en esta institución donde se debate y se aprueba con el tiempo suficiente para que los partidos hagamos nuestras aportaciones. Desde el Partido Socialista siempre decimos lo mismo. Sabemos quién nos representa, hagámosle a ellos las aportaciones que consideremos y traerlas aquí. Bueno, ulertzen gabiz orduan gure proposamenari ezetz bozkatuko dutzi ezula. Eta jarraitzeko, uste dugu, argi deko zein dan zuen egiteko modua. Alde batetik muzin egin gure proposamenei eta eskatu dugunari, aukerarik eman gabe eztabaidatzeko eta gure posizioa azaltzeko, elegantzia politiko gutxirekin gure ustez,
Eta hori ez da egiten dozuen lehen aldia, naiz eta gero leporatu deuskuzuen bate baino gehi hautan ez dugula lanik eiten eta proposamenik eiten bez, zertarako ez badozue gero kontuan hartuko udalbatza honetan ordezkatzen dugun ehuneko handi baten hitza. Eta beste alde batetik, behin eta berriz demostratzen dozuen horretan, berrestea, ez dozuela inongo asmorik konpromiso honek betetzeko, edo behintzat gugaz eztabaida politikoa zabaltzeko konpromiso honek egin aldiren edo jakiteko. Ez dozu asmorik emakumeen etxea edo espazio feminista bat sortzeko, Zornotzan 2022 urtean mugimendu feministak referendum bat antolatu zeuen arren, eta ia 600 herritarrek proiektuaren alde bozkatu. Ez dozu asmorik berdintasun teknikarian lanpostua publiko egiteko, naiz eta egiten dauen lana zerbitzu publikoetan kokatu, paradogikoa da. Ez dozu asmorik Euskal Herri mailan bultzatzen dabien zaintza sistema publiko komunitariaren aldeko politikak martxan jartzeko eta horretarako herritarrekin batzeko. Ez dozu asmorik etxez-etxeko zaintza zerbitzua publifikatzeko, lan publikoa egiten daben enean, zerbitzu publikoa izan beharko litzakelako. Orduan, onartu zenduen, azaroaren 25ean, onartu gendun, danok onartu gendun, adierazpen instituzionalean, momentu historiko honetan, inoiz baino premia handiagoa dauela udalerrietatik politika feminista eraginkorrak eiteko. Esan zenduen era berean, 2023ko martxoaren 8ko testu inguruan, udal gobernu honek emakumeen etxea sortzeko prozesua abiatuko ebala, edo horretarako baldintzak sortuko zenduezela eta konpromiso hartzen zenduela. Eta esan geuntzuen, hitzetatik ekintzetara pasatzeko momentua dela, baina tematzen zarete esaten dozuen hori ez egiten. EH Bildutik bizitzari baldintza duin eta justuetan eustaren aldeko politikak egitekoa autua dekogu, eta horrek begirada transfeminista eskatzen dago erakundeetatik bultzatzen duguzen politika guztietan. Genero desberdintasun estrukturalen gorakada errealitate ukaezina da, emakumek bere gain hartzen jarraitzen dabe zaintza karga gehiena, ordaindua eta ordaindu gabea, eta azken horrek gainera prekarizazio norabidea nabarmen hartu dau. Krisi egoera honi egoki erantzungo deutzozan erantzun integralak premiazkoak dira. Eta proposatutako konpromiso horiek politika egiteko modu bat da. Hainbatetan esan dugun moduan, denon bizitzak bizigarriak izateko konpromisoa ez dalako adierazpen instituzional bat politika egiteko modu bat baino. Eta amaitzeko bat egiten dugula, gure taldeak bat egiten dagoela Euskal Herriko mailan, mugimendu feministek fasismoaren aurka ausardia eta aliantza feministak lelopean antolatu daben martxoaren 8ari, bat egiten dugu herriko egitarauagaz eta behin eta berriz esaten dugun moduan gure aitortza osoa dekozue. Gora borroka feminista. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ainhoa. Besterik, Alba? Ez dut ulertzen oso ondo zer gertatu den eta segaitik agozan bi adierazpen bozkatzen. Es verdad que, como decía Alicia, no estamos en el espacio de Eudel y está bien que se me traslade porque soy el único grupo que no está presente y pues si hubiera que hacer alguna aportación, entiendo también que el grupo de H. Bildu hace unas aportaciones que no son nada descabelladas y son propuestas que la mayoría de los grupos llevamos en nuestros programas electorales. Pido un espacio de consenso para poder trabajar estas declaraciones con tiempo, porque es que es algo que llevamos reivindicando un montón de tiempo, en un montón de temáticas diferentes, no solo en el día 8 de marzo, sino en otros días internacionales. Creo que tenemos la capacidad suficiente como para reservar un espacio de la comisión política que nos toque o incluso generar otros espacios de trabajo para poder trabajar estas declaraciones tanto de una temática o de otra. No puedo estar en desacuerdo con la de Eudel y no puedo estar en desacuerdo con la de H. Bildu. Baiezko botoak, ezezko botoak, Azken puntura joko dugu eskariak. Me gustaría... Barkatu, Ali. Yo siempre... Estos días me gustan. Es que ricasco, ¿eh? Vale, frente a la violencia de género, más medios, más protección, más concienciación, más derechos, más feminismo, más democracia. Frente a la violencia sexual, en consentimiento en el centro. Frente a la brecha retributiva, más igualdad. Frente a la brecha de cuidados, corresponsabilidad. Avanzamos hacia una sociedad más igualitaria y, por tanto, más democrática y más justa. Pero no descansaremos hasta que sea libre de violencias. Los nuevos tipos de violencia estructural a los que nos enfrentamos, económica, vicaria, digital, tenemos que prestar especial atención y luchar de manera unánime y firme. Esta forma de violencia cada día está más presente en nuestra sociedad. No podemos olvidarnos de las mujeres del mundo rural y mujeres con discapacidad que tienen mayores dificultades para alcanzar las reivindicaciones que reclamamos.
La igualdad entre mujeres y hombres no es un acto de solidaridad, sino de justicia. Ninguna democracia puede considerarse completa si la mitad de su población, a pesar de contar con los mismos derechos, no puede ejercerlos y hacerlos efectivos. Nuestra prioridad es muy clara, lograr una sociedad libre de violencias machistas. Eskerrik asko. Eskerrik asko. 15. puntora joko dugu, eskariak eta itaunak. Ander? Bat egiten dugu Aliziaz esandoako ere, irakurketa ona. Bueno, ni nator gai batekin, honekin zer ikusia handia dekona. Bueno, aurreko puntuarekin, klaro. Edo aurreko puntuarekin tratarearekin batez ere. Eta da, azkenengo hilabete bitan gertatutakoa. Hau da, ez da konbokatu bozeramale batzorderik. Eta uste bozeramale batzordea dira espazioak orain gai honek eta beste batzuk tratatzeko. Eta salatu nahi dugu ere, Ainhoa, azkenengo hilebitan gertatutakoa. Bata izan zen urtarrilaren 17an. Urtarrilaren 17an, gertakizun batzuk, bueno, zozer egin dozkuen, eta ez du gure komentatuz, ez teko guretzako garrantzi handirik. Bueno, 3 egoitzetan egon ziren kartel batzuk jarri oskuesan, ezta? Horren ondorioz, jarri garinen harremanetan, telefonoz, eta azaldu zendun borondatea udaletxe moduen adierazpen bat kaleratzeko. Gu bai telefonoz eta baita WhatsAppez esan gendun, ez gendula gure izenik agertzerik adierazpen horretan. Zein da gure argidura? Udalaren izenean zabaldu zen duela. Udala gu ere bagara. Udala da alkatea eta zinegotziok. Eta zinegotzi zati handi bat esan gendun, ez gendula parte hartu gure adierazpen horretan. Eta jarri zen udalan. Hori ez dugu onartzen, Ainhoa. Hori jarri beharko zenduen, udalako nahi badozue zuen alderdien sigla jarri eta adierazi, lasaitasun osoz eskubidea dekozu horretarako, baina ez hartu adierazpenetan beste talde politikoak. Batez ere, esan dugunien ezetza. Eta gero baita ere, eta gero onartu ingendun, azkenengo adierazpen, zoritxarrez, azkenengo biolentzia marxistaren ondorio segondako urrengo adierazpen, zan zendun, hau igoko dugu. Eta, bueno, konturatu orduko eta eztabaidatu orduko, ja igonda zegoen. Ados geunden, baina horrek gauzak, mesedez, bai, bueno, kasu horretan, kasu horretan, bea, bueno, baina kasu honetan, eta, bueno, batez ere, etorri naz, urtarriaren 17 gertatuko aroaren arira, horrela zenduen jokatu. Eta hori da, guk, bentsat, salatu nahi duguna. Eta horako gauzak ekiditeko eta hau asmoa, zan bozeramale batzordean tratatzeko, baina eske, zelan ez diezen konbokatzen, pleno edo abatzan honetara ekarri dugu. Eta orduen, uste dugu kontuen hartu behar dozuela alderdi politikoen iritzia. Bai edo bai, zuek eukingo dozue zuona eta guk daukagu geurea. Eudelen deklarazioaren arira, urtarrileko batzordetik pasatu zen. Ile oso bat eukindo zuez ekarpenak egiteko. Zuk eskatu dozu WhatsApp talde horretan dekoguna bozera maile batzordea deitzea? Ez, sekule bez. Sekule bez legealdi honetan. Neuna horretan. Sekule bez hander. Osea, geuzak esan behar diezan moduen. Eta bestea bakontutan hartuko dugu. Baina zuk ez dozu eskatu bozera mailen batzorderik, eta gobernu, osea, batzorde batetik pasetan bada, hile bat tau, pasatzeko beste eta eztabaidatzeko beste batzordean. A ber, hiritartasun batzordean lehenengo agertu jakun adierazpena. Eta izan aurreko hilabetekoan, baizik eta hemengoan. Eta hor bertan komentatu gendun, pentsatzen gendula, eta hor bertan holan plazaratu zen, hau
bozeramaile batzordetik landuko zanez, horri izango zala eztabaida gunea. Horre izan gendun. Batzorde bat espada nahikoa horretarako, horra aipatzen danean, ez dakizuen artean beze komunikazio deko zuen, ez dakit. Baina, bai ikusten do perfektua, baina hori da gertatu zana. Horregaitik esaten dut. Eta hori, suposatzen dut urrengoak eta heltzen danean, horrela egongo dala idatzita. Barkatu zen ipentzetan naben urtarrileko batzordetik pasatu zela, ziki beraz, barkatu. Ainoa, eta urtarrilekoaren arira esan duzula orain kontuan hartuko dugula, ez da kontuan hartzea da. Guk ezeskoa moten baldin badugu eta beren beregi ez baten, birritan, esaten baldin baiotzue guri mesedez horretan ez sartzeko oso argia da. Ez badauen atzetik bestelako helbururik ez sartu eta listo. Ez duguna ulertzen da zergaitik birritan esan da, alan dabe gu barruan egon garen. Ez da konpromesu bat hartzeko edo kontuan hartzeko gauza bat, da, bai, edo ez. Ez eskoa baldin bada, gu ez gara horren parte. Argia da, bai. A ber, apur bat, joan den batzordean, ostegunean, aurretik eskatu gendun bi aldiz, aurreko bi batzordeetan, eta azkenengoz, idatziz eskatu gendun, hiritartasun batzordera Euskara teknikariak presente egotea arloko azalpenak emoteko. Eta gure harridurarako, naiz eta idatziz eskatu eta sartu behien, ez ziren etorri, ez ziren bertaratu. Ez dakigu zein dan arrazoia. Ze arrazoirik zehatzik ezaigu emon segaitik ez diren etorri. Guten ikarik azitz egiten dugu. Esan ziguten eske beti deko zu ezabali, bai, hori badakigu, eta egiten dugu. Baina guk idatziz, talde politiko moduan eskatzen dugunean, teknikari batzuk bertaratzea ez dakizegaitik ez datozen, ze beste hainbat batzordetan egoten dira presente. Orduan, eta edozein beste arazo badauenean, edo zer tratatu nahi danean, etortzen direlako. Orduan, nahi duguna da lehenengo eta behin, jakin segaitik ez diren bertaratu. Bat, eta hemen ez badozu erantzuten, eta orain momentu honetan ez badeko zu erantzunik, idatziz erantzun, guk idatziz eskatu gendun bertaratzea. Erantzuna be, idatziz, bestela azkenean eskatu beharko dugu, idatziz ere, erantzuna idatziz emotea, redundantea badabe. Orduan, hau ez dakit segaitidan, zetartean egon dira hainbat gauza. Eta landu egin dira kale erabilera, euskeraren kale erabilera neurketa, egon dira gauza batzuk, baina gauza bada txosten bat idatzita gelditzen dana, eta beste bat da guk jakitea gure teknikarik zer pentsaten daukagu erantzun tekniko bat, eta gero erantzun politiko bat. Eta hemen bakarrik ematen du erantzun politikoa daukagula. Edo ez dakit, eta hemen, hau da, eta batzordeak dira gure fiskalitzatzeko tokiak, galdetzeko tokiak, galdetu aldugu nahi dugun tokian. Baina hor badaukagu geroak eta bat, badauzkagu zain bat gauza, balio dutenak idatzi moduan guk ere, guk esaten duguna idatziz jasota dagoelako. Ze berbak batzutan aizeak daramat. Eta nahi duguna da, bertaratzea, ez diren ez etorri, mesedez erantzun bat nahi dugu. Batzorde informatiboak politikoak dira. Eta batzorde informatiboen gai zerrenda, presidenteak, hiritartasuneko presidenteak, kasu honetan, erabakitzen dugu zein dan gai zerrenda. Aurreko batzorde informatibora erabakizan immigrazio plana eroatea. Eta, igual ez da zuek eskatu arren, igual ez da ikusten beharrezkoa, pero lehentasuna motenako immigrazio planari, eta ez euskera, zuek eskatutako euskera teknikariek joatea batzorde horretara. Ordutegi mugatu edekie, ordu bat eta erdiko batzordeak diez, immigrazio plana, lehen immigrazio plana izango da zornotzan, eta presidenteak erabaki eban, lehentasun emotea immigrazio planari. Hori da, arrazoi bakarra. Eta idatziz, segaitik, hori ez zitzaigun esan batzordean, orain daukagu, hori zuk esaten dozu orain, orduan ematen du hemen... Bai, baina parkatu gauzatxu bete, baina lan da guztiz be, bi aldiz, aurreko bietan haoz eskatuta,
Bi, hirugarrenez idatziz. Eta beti da aitzakiren bat gure teknikari horiek ez etortzeko, zen ikuste dut beste batzordetan egoten direla, ez da? Beti. Beti. Presidenteak erabakitzen da Beti. bezena. Bai, presidenteak. Orduan hemen emoten duena da, gardentasuna falta bat edo zeri dekotzezue beldur. Ez daki, Beldurra ez zer, eri, ez daki, orduan ez daki zegatik ez diren etorten batzordetara, eta idatzi eskatu behar dugu, eske bestela, zer egin behar dugu, eskatu behar dugu batzorde berezi bat horretarako? Hori zeuk ikusi zeure Ja, bai, zuen eskube bai dago, ez ez doa izpatzen, gero zuen eskuan dago esatea batzorde berezi hori egingo dan ala ez? Orduan, zertarako, orduan komisio informatiboak orduan zer, da, hemendik aurrera, hartu bota papelak, eta, bitu, ez gara batuko, dana bialdu idatziz. Zuk Hori bada, eskatu arren batzordea, igual ez da ikusten beharrezkoa, ez? begiratu, bueno, ez dakit, Batzordekoak politikoak dira. bai. Gehiengo batek eskatzen baldin badegu ezoiko batzorde bat, burutu behar da. Gero Claro. presidenteak Hori da. Hori da. nik uste dut hemen dagoena da, 3 hilabetetan eskatutako gauza bat, ez da egiten, jarraitzen da egin barik, ematen dau azkenean ganera, eta da, ematen doa, ez dakit, txorrada bat dala, baina aurkeztu zanean kale erabilera gero oso ondo plazaratu duzuena, zelan euskeraren erabilera igondala 3%, eta hau eta bombo platillo, klusterra etorri zanean, gu egon ginen bakarrik, EH Bilduko bilera horretan, eta horren berririk, klusterrekoa ez da etorria saltzen emaitzak eta ezer batzorde batera bez, Orduan, nik uste dut hori da, zuek ematen dutze zuen garrantzia euskararen erabilerari, euskararen etorkizunari, ganera hemendik eta etorkizuan daukagun erronka potentei, ze immigrazio plana ondo dago, bai hori ere euskararekin lotuta badago ere, Baina, karo, ematen du, gobernatzen duzuela, esaten da moduan, esto de titularpean. Baina, bueno. Nik uste otolakoak mesedez kasaite utziela euskerari eta beste batzoi bai. Eskarrik asko itxaso. Gaurko plenoa.